Kaixo, bideo-tutorial honetan zenbaki osoak landuko ditugu. Ikusi dezakezuten moduan, landuko ditugun puntuak honakoak izango dira. Hasieran, parentesiak nola kentzen diran ikusiko dugu. Ondoren, batuketak eta kenketak nola lantzen diren, nola jorratzen diren, eta bukatzeko, eraiketa kombinatuen ariketa pare bat ere landuko ditugu. Az gaitezen. Parentesiak kendu. Hemen ikusten dugu adibide batzuk agertu daitezkenak parentesiekin eta parentesia aurrean zeinu positiboak edo negatiboak. Nik bi bloketan banatu ditut. Alde batetik ezkerrean ditugu parentesia aurrean plus zeinua duten eraiketak. Eta eskuinaldean parentesiaren aurrean minus zeinua duten eraiketak. Plus zeinua baldin badago parentesiaren aurrean, parentesia kendu genezake, barruan dagoen gaiaren zeinua aldatu gabe. Hau da, positibo badago, positiboa mantendu, eta negatiboa baldin badago, negatiboa mantendu. Beraz, hemen lehenengo ariketa honetan ikusten dugunaren arabera, plus zeinua dagoenez aurrean, barruan dagoen zeinua mantendu behar dugu. Zein da barruan dagoena? Plus bi. Eta bekoan, barruan dagoen zeinua zein da? Minus bi. Beraz, minus bi ere mantenduko dugu. Beste alde batetikan, parentesiaren aurrean minus zeinua baldin badukagu, egin behar duguna da, barruan dauden gai guztien zeinua aldatu. Beraz, plus bi hori, orain gontan, minus bin bihurtuko da. Eta behian, minus bi hori, zeinua aldatu behar diogunez, plus bin bihurtuko da. Beraz, oso garrantzitsua da, garbi edukitzea, irizpide hauek, parentesiak kendu ahal izateko. Ondorengo eraiketan, batuketa eta kenketa batzuk landuko ditugu aurreko irizpideak kontutan edukita. Nik olako eraiketak egiteko lehenengo gauza parentesiak kentzen ditut. Modu horretan garbia ikusten dut, zen izango den erantzuna. Ez da derrigorrezkoa, baina nik neuk behintzat horrela egiten dut. Az gaitezen. Parentesien aurrean plus zeinua dago. Beraz, ze esaten genuen? Kendu genezakela zeinua aldatu gabe. Barkatu. Hurrengoan, parentesian aurrean, plus zeinua dagoenez, kendu genezake parentesia barruko zeinua aldatu gabe. Hau edukita, bilatuko dugu eraiketaren emaitza. Minus bi, gehi, iru. Minus bi, puntuan kokatzen baldin bagera, gehi iru egiten baldin badugu, iru posizio mugitu bargea eskubialdera. Beraz, minus bitikan mugitzen baldin bagera iru posizio eskubialdera, minus bitikan minus batera, gero zerora, eta ondoren plus bateraino helduko gara. Beraz, erantzuna, plus bat. Ondorengoa, parentesiak kentzen baldin baditugu, minus bat parentesiaren aurrean, beraz, zeinua aldatu behar dugu, eta bihurtzen da plus irun. Minus bat parentesiaren aurrean, beraz, zeinua aldatu behar dugunez, beraz, bertan daukagun eraiketa da, plus iru, ken bi. Plus irun kokatzen baldin bagera eta ken bi egiten badugu, bi posizio mugitu bargea ezkerraldera. Plus iru, lehenengo posizioa mugitzen bagera plus bi, eta gero plus bat. Beraz, iristen gera, plus bateraino. Hauaz hurrengo eraiketa lantzera. Minus bat aurretik, beraz, zeinua aldatu behar dugu. Minus bat aurretik, beraz, zeinua aldatu behar dugu. Eta kasu honetan, gaude justo lehenengo ariketaren kasu berean. Ken bi, gehi iru. Ikusi dugu horren emaitza,
plus bat zela. Azkenengoa, positibo bat parentesian aurretikan, bueno, pues ez dut aldatu behar. Negatibo bat parentesia aurretikan, aldatu behar dut. Bale, eta orain, hemen zer daukagu? Ken iru, ken bi. Horrek zesan nahi du, minus irun kokatzen baldin ba naiz, bi posizio mugitu behar naizela ezkerraldera. Ken iru, ken lau, eta ken bost. Beraz, emaitza, ken bost. Oso garrantzitsua, irizpide guzti hauek dominatzea eta oso garbi edukitzea. Zeinuekin kontu handia eduki behar dugu zenbaki osoekin. Hurrengo ariketa. Hemen daukagu parentesi bat gai askorekin. Beraz, bi parentesi ditugunez, bi parentesi horiek kenduko ditugu, irizpideak kontutan edukita. Minus bat daukagu lehenengo parentesiaren aurrean. Beraz, zeinu guztiak, gai guztien zeinu guztiak aldatu behar ditugu. Lehenengo gaia, plus bi. Hurrengoa, ken iru. Gero, plus bost. Eta azkena, ken bat. Lehenengo parentesi hori kendu dugu. Bigarren parentesiaren aurrean zer daukagu? Plus zeinua. Beraz, kendu genezake parentesi osoa zeinuak aldatu gabe. Eta gehituko zaigu, ken iru, gai bat. Ondo, kendu ditugu ja parentesiak eta ondoren zer egin genezake aukera bat da, adibidez, positibo guztiak, gai guztiak elkarrekin jartzea. Beraz, zeintzuk dira positiboak hemen? Gai hori, eta gai hori. Denak elkartuko ditut. Eta beste alde batetikan negatibo guztiak elkartuko ditut. Ken iru, ken bat, ken iru. Batu egingo ditut positibo guztiak alde batetikan eta negatibo guztiak beste alde batetikan. Zeintzuk dira positiboen batura? 2 gehi 5 gehi bat. Honek 8 ematen du. Zeintzuk dira negatibo guztien batura? 3, 1, 4 eta 3, 7. Beraz, hemen daukagun eraketa 8 positibo, ken 7. Honek emaitza ematen du, noski, plus bat edo bat. Modu honetan egin daitezke olako eraiketak. Ados? Bueno, honek batuketak eta kenketak. Bazen ikustera orain eraiketa kombinatuak. Goiko partean ikusi dezakezue bai biderketa eta zatiketaren zenbaki osoen eraiketen irizpideak. Beraz, fikatzen baldin bada hemen goiko partean, daukagu gai positibo bat, bider edo zati positibo bat, emaitza positibo. Gai positibo bat, bider edo zati negatibo bat, emaitza negatibo. Gai negatibo bat, bider edo zati positibo bat, emaitza negatibo. Gai negatiboa, bider edo zati negatibo bat, emaitza positibo. Hau dira, biderketa eta zatiketa eraiketen irizpideak, kontutan eduki beharrekoak. Bueno, hemen daukaguna da, dituguna da parentesi batzuk, aurretik landu behar ditugunak, biderketa, batuketak eta zatiketak. Azkaite zen, parentesiak lantzen. 3, ken 15. 3, ken 15, emaitza, izango da, minus 12. Bi zeinu, 3 positiboa da, 15 negatiboa, beraz, kenketa egin behar dugu eta irabazten du zeinu negatiboak. Ken 12. Kopatuko dugu beste gaia. Hurrengo parentesia, 15, ken 7. Honen emaitza, 8 positibo. Ados, parentesia landu ditugunez, orain, zer egin behar dugu? Hor ikusten dut baditugula biderketak eta zatiketak, batuketak egin aurretikan. Beraz, biderketa egiten baldin badugu, ken 12 bider 2, aurretikan komentatutako irizpideak kontutan edukita, honen emaitza izango da. Ondoren, 24, zati 8, biak dira positibo,
beraz, emaitza ere positiboa da. Eta ondoren, bukatzeko ja batuketak egin ditzazkegu. Daukaguna ez bat negatiboa eta beste biak positiboak, hauxe da daukaguna, azkenean. Eta honen emaitza, -11, negatiboak irabazten du. Guazen azkenengoa lantzera. Hemen ja kortxeteak ditugu, bale? Beraz, hasteko kortxete barruan dauden parentesiak kenduko ditugu, edo landuko ditugu. Beraz, lehenengo parentesi honek ze emaitza emango liguke. Eta bigarren parentesi honek ze emaitza emango liguke. Eta bukatzeko, azkenengo parentesi honek ze emaitza emango liguke. Hori da osnartu behar duguna. Lehenengo parentesiak, 8, ken 5. 8 positibo, ken 5. Emaitza, 3 positibo. Irabazten du positiboak. Bigarren parentesi horretan, 6, ken 8. Zein da emaitza? 2. Eta ze zeinuk irabazten du? Kaso honetan, negatiboak irabazten du. Eta bukatzeko, ken 7 gehi 6. Emaitza zein da? Eta ze zeinuk irabazten du? Negatiboak. Ados? Bueno, ondoren, parentesiak horiek kenduko ditut, hasierako irizpideak kontutan edukita. Hemen izango da. Eta hemen izango da. Hoiz ez da. Parentesia horretikan plus dagoenez, mantendu behar dugu zeinua. Beraz, ken 2 eta ken 1. Guazen eraiketak lantzera. 7 ken 3. 4. Positibo. Ondoren, ken 5, ken 2. Kontu handia honekin. Hau ez da biderketa bat. Beraz, ez da ken 5 bider ken 2. Da ken 5, ken 2. Honen erantzuna da ken 7 kontuz honekin, ereketa honekin. Desberdin du ondo biderketa edo kenketa. Hau kenketa bada. 5, ken 2. Erantzuna ken 7. Vale. Ondoren, zer daukagu? Biderkaketa. 4 bider ken 7. 4 bider ken 7. Eta orain bai, kenketa eraiketa guztiak. Ken 28, ken 3, ken 1, kontuz honekin berriro, ken 32. Hau izan da, dena, bueno, pues, hori, praktikatu asko eta edozein zalantza eduki ezkero, pues, komentatu mesedez. Ondo izan da, hurren arte.